errementari anaeroaten zirela, ez da? Eta erradurak imintearen eta zelan izeten da hori? Ba, hori arreglen bertzezu lehenengoa, patxa, arreglen bertzezu. Atziendeko ze bi alderri bako etxien bakizu, bideukoz alderri, eta beste bitea eurrin bardin. Ba, en general erradurek pintzen dakoz, atzeko laurek eta eurrekoak kanpoko bakarrik. Barrukoak ez dago emitzen ze, barrukoak emitzen badutzezuz. Igual larre izeten dira, eta hobeto da kanpokoak eurrien eta atzekoa laurek. Geixen ari hori eitzen daki. Hoi, apurren motela bada hankatatik igual bigune, apatxa bigune badeukoz, sortzirek igual emitzen dakoz. Bai, ostantzien sei erradure bako txari. Eta zelan itzen da, ze hor lehengo, sarrak endu berri zeten dire? Sarrak endu bai, eta arregleu, apatxa arregleu, eta gero erradurien mini berdako berari azpizien emini itentzen, eta gero sartzintza belarri lehen hau doble utxezan lehengo. Bai, honi eitzen da arte sartu bitxartetik, eta untze sartu eta gero dobleu. Kurioso dobleu eitzen dako, eta asko beto geratzen da. Eta untze gaziosi, ez da? Untze gaziosi bai, sei bat untze daroz, kanpoko partetik. Eta barruti ez tozu barrure sartu behar, zeustantzin koizoka geratzen da. Akanpoti handik ziku dauen lekutik joan berdeu. Han barruen biguna dauean, eskinetxutik. Ulan egaltxutik, eta gero haiek puntetxuk ebai eta dobleu. Emintzetzezu, beko partetik emintzetzezu zer bat aliketak, eta goitxin maiotxuaz puntetxu dobleu, eta listo. Eta gero kendu berdire, nina dobleu da zune esatek klak, ebai eta atara kanpo. Eta lehen horioa bere moteaken? Gaur egun bere moteaken horioa? Proba eta horizorik ezin zuen, mini sostantzien arrize berez dabil. Arrize berez errezei ibilitzen da. Torretari guakin detxoz proba larizek, bai.